Azken urtean 100.000 tona pipa kontsumitu ziren estatuko futbol zelaietan. Pipa horien azalen 170 baino gehiago lurrera bota zen. Eta hori, futbol zelai asko dira hondakin organikoak sortzen. Pipa azalak lurrera botata, hondakin dira, errefusa. Aldiz, bota beharrean, egoki biltzeko keinu egiten badugu, ongarri bihurtzen dira. Eta modu honetan, zikloa ixten da. El problema es que al estar en el suelo mezcladas con otros residuos, es casi imposible recogerlas para reciclarlas de forma correcta. Armaietan partiden emaitzari buelta emateko helburuarekin, ideia bat jarri dugu martxan kontzientzia areagotzeko eta gure etorkizuna hobetzeko. Real Sociedad Fundazioak eta Kutxa Ekoguneak aurkezten dute Anoetatik Gipuzkoako baratzetara. Anoetako lurreko pipa azalak Gipuzkoako lurrerako ongarri bihurtzeko egitasmoa. Pipa azalen gaikako bilketa egiten dugu ontzi biodegradagarri honen bidez. Eta 9-10 hilabete ondoren konposta izango dugu. Realaren partida bakoitzak balioko du Gipuzkoako baratzen sarea ongarritzeko eta erakusteko ingurumena errespetatzeak beti zapore ona uzten duela. Oso ekimen ona iruditzen zait. Errealari laguntzearekin batera ingurumenaren alde zerbait egiten ari naiz. Es importante y urgente ganar en conciencia y en responsabilidad. Cuando nos contaron una iniciativa pionera como esta, no dudamos en sumarnos a ella. Kutxaren ildoetako bat jasangarritasuna da, eta ekintza honen bidez hori bultzatu nahi dugu. El fútbol tiene mucho poder de influencia y queremos usarlo de manera responsable. Es la primera vez que un equipo de fútbol convierte los residuos en abono para la tierra. Anoetako armaietako zorutik Gipuzkoako baratzetako lurretara. Anoetatik Gipuzkoako baratzetara. Realak bat, hondakinak 0.